Bloga nola sortu azalduko dizugu pausos pauso bideo honetan. Horretarako mundu mailan gehien erabiltzen den doako sistema bat azalduko dizugu. WordPress. WordPress.com webgunean sartu eta hasi zaitez botoian egin klik. Formularioa zure datuekin bete, zure emaila, bloga kudeatzeko erabiltzailea eta pasahitzak aukeratu eta zure blogaren helbidea. Honen alboan dagoen zerrenda urdinean aukeratu WordPress.com free, doako zerbitzua nahi duzula adierazteko. Eta formularioarekin amaitzeko, behean den bloga sortu botoia sakatu. Urrengo pausua zure emailean jaso duzun korreo elektronikora jotzea izango da. Datuak zu sartu dituzula eta ez beste inor berresteko email bat bidali baitizu WordPressek. Bilatu emaila, kontuz zenbait emailetan spam bezala ager liteke eta ireki eta sakatu Activate Blog esteka edo botoia. Puntu honetan bloga konfiguratzen hasiko gara. Aurrena blogaren izenburua idatzi, motza eta zuzena. Tagline izena jartzen duen eremua betetzea ezinbesteko ez bada ere, idatzi blogaren deskribapen txiki bat. Hizkuntzaren arloan, euskera aukeratu, jakina. Pantaila honetan WordPressek eskaintzen dituen itxuren artean bat aukeratu beharko dugu blogerako. Ez buru hautsi bat hautatzerako orduan. Aurrerantzean ere berriz aldatu ahal izango baituzu. Behin gustoko bat hautatzean Next Step botoia sakatu. Beste behin Next Step botoia sakatu. Bloga pres daukazu eta pantaila honetan zure lehendabiziko artikulua idazten hasi. Voila, zailena egina dago. Orain lasai hartu eta saltxeatu WordPressek eskaintzen dituen aukeren artean bloga nahiago duzun, atal, esteka eta azalpenekin txukuntzeko. Kontrol panelera goiko ezker partean den perfilaren menutik heltzaitezke. Ongi etorri blogen mundura.